'cause I've got nothing on but the radio, and I've got nothing on for tonight. I've got nothing on but the radio, and I'm tuned to a station live with midnight. Egiten dizudanean, hola, benetan jarraitzen duzu, edo zuk mozten duzu nahi duzunean. Baina da oso guai. Kaso total, osea, benetan egiten dit kaso. Ai, nik egiten nuen pixkat perfo, No, nik beti egiten nuen gainera momentu berdina, en plan, klik. Eta barruan gaude, ongi etorriak goizeko irratira. Ez kizuzu ikusten baina jartzen du on air, en plan, ezin da sartu. 12:07 minutu dira eta zuzenean gabitz transmititzen zuen belarrietara. Egin marko genukera jo, pip, pip, pip. Baina zuk hauarekin. 12 dira, 11 Kanariar irletan. Euskal Herria irratia, podcastiko berenak ebakuntza gabe, ez da esaten interrupzioan ebakuntza beste gauza da. Tarteri gabe. Etorri naiz? Ni ere, ikusten duzuenez gaur bakarrik gaude, eta ez da gure autua izan. Aurreko astean ere bakarrik geunden, eta berriz ere etzen gure autua izan. Zergatik ez duzu etorri nahi flop kulturara? Zergatik? No, broma da, egin dugu zerbait badakit nahi duzuela, baina beti bizitzan arazo asko daude. Eta hitz egiten diogu jende oso desempleatuari. Ez. Mundu guztiak dokalana da. Eia. Desempleatua nago ni. Ez garazo da hori. Dauko disforia de empleo. Gizikaru, gu autonomoak gara eta guzkiztu dugu mundu guztiak, bizitela autonomo bezala. Boa. Eta gero, jendak baitu bere ordutegiak eta bere gauztak. Eta zer gaitik? Nire eskiziatzen hau, zuek badakizue, bale, autonomo ez dut como lana de 8 a 3 olako zerbait, baino, nire arazoa, eta ulertzen dut pertsonazko zen gozela como, zeta arazo bat, baina, karo, tio, ezin ditu gauzak antolatu, ze nik niri astero, osea, astero antolatzen dut astea, como, igual, astelenean bertan. Da, como, vale, egun honetan egingo gutau, egun honetan badaukaldan honetan, eta egun honetan daukata, orduan egun honetan daukata libre, da, como, un poco estrés. Ze, beldurren bat como planak egitea a futuro. Ados nago jendearekin. A futuro cercano, Bai. Que ez da arazo bat, que ya está, que geratu dugu hau eta hau lana da, eta ya está. Baina, es una cosa que, azutan me estresa. Zergaitik izan lan bat? Zergaitik? ¿Por qué la mujer? Tener un trabajo asalariado. Aurreko astean aipatu nugu genuen Ana Obregonen esaldi nazkagarriak. Ez zaudete lotuta, joan nahi baduzue. Eta Irene Monterok bideo baten esalduzion oso ongi en plan, eske lotuta daude. Claro daude. Lotuta daude porque inork ez du lan egiten nahi duelako. Inork ez du lan egiten nahi duelako. Bigarrengoz, inork ez du... sinetxiko. Agresio honek gertatu ziren duela ez dakizen bat milioi urte. Duela urte horreik ziren, en plan... Ikusten badezu edozein gauza edabidetan gertatzen zena duela 10, 15, 20 urte zeitgeist inglesez edo sikea zen zeharo desberdin. Bai. Zuk ezin zenuen esan violentzia sexualaren biktima zinela? Ezin zenuen esan? Pero si gaur egun ere... Zeren eta bazetorren mundu osoa esaten, eta zer dara matzu jantzita, eta zer egin dezu, eta zeratik egin dezu. Eta entonzen da, el cadáver de Ana Obregón, 25 urte beranduago, esatera zergaitik ezinen fan, esatzen dut tuta, bete a la mierda. Badakizue, ze beste arazo bat dugun del primer mundo? Nik, ilea. Zeba? Na, broma da. Ni gaudela urtarrian, eta gaude aire girotua jarrita. Ja, nik eskatu dioti gorri. Berotegi zentrala dagoen nago izerdi patxetan. Menopausia? Pues izan daiteke. Pitopausia. No, baina, tio. Nago izerditan beti, nik daukat arazo bat beroarekin. Eta ni beroa naiz. Gaur egin dut hain gaizki. Eta esaten zuen nire kulpagatik, baina ez da? Begira, nik egiten dugunean lo elkarrekin, nik egiten dut como Hello Kittyren pijama olako lodi batekin. Lodiarekin. Zuk hautatua. Ez zaude lotuta. Baina zergatik hautatu dut. Ze gero, gauean, kentzen diazuzuk manta. Egia da, sartzen gara hoean, nik beroa daukat, destapatzen naiz. Bueno, astera izateratzen hanka bat, gero ateratzen dut bigarren hanka, gero jakentzen dut lokekeda, eta gero jaztuk hartzen duzu manta guztia, eta orduan gero gauean, ya de madrugada, hotza egiten dut, hotza daukat, eta zin dizut mantak kendu. Orduan gutxinez Hello Kittyren pijamak babesten da. Zure gorputz txikia, oeren izkinean jarrita. Hemen oso akusazio importanteak egiten ari zara, eta zuk zeuk esan dezu, zuk kentzen dezula manta. Orduan, nik ez dizuz kentzen, ezer. Manta bat dago hor, eta nik hartzen dut. Zukero nahi izatea berreskuratzea manta da zure arazo. Oie, guapa, baina eske no. Ba, kendu? Egin nola, uste oso indarra daukadala. Zade, petit.
Saiatu nahi zimen jo gehiagotan, eta ez dira zu ematen, Nola ez? Dekoto batuta? Nosferatu bezala? Gero gat beste arazo bat dela kriston pena ematen dela zu esnatzea. Eske dagoenan lo, ematen du como pena. Itzarrik nagoenean bebai ematen dut pena, hori azteko. Eta, hori da zure arazoa. Ja? Zuei egiten zaizue beti beroa duzuela. Nik uste dut beti daukara bero sensazioa. Osea, egon gara adibidez lokalean josten, larratzeko lagunekin, eta jendea como estufan sartu tamanta batekin, eta nik beroan eukan. Zaude berotan. Bai? Beti daukat beroa. Fíjate. Eta lo egiteko eta, buf. Badakizu zer egiten egin dudan gaur nik lo gaizki. Badakizu zer sentsazio daukadan nik amarguraren kaletik, garratztasunaren kaletik eramaten nauena. Zein. Zuk inoiz egin dezulo ohe batean, non izararen gainean dauen manta bat. Bai. Plan, hainbat kapa. Bai. Kapa horreik egon behar dira korrespondiruta. Ezin dira egon desordenauta. Ze botako naiz bentanatik bera. Eta ez dakiz agertauzen nire izara guztiek dakate mugimendu bat, tekstura bat, marruskadura indar indize bat, azaldatu dituen izarak, eta ikusi nauzu, eskizo. Nik uste dut... Ez dut jasatzen, ateratzia sabanak azpitik, Maindira, edo egotia manta hemen da izara hemen, ezin dut egin. Badago soluzio oso errex bat hortarako dela nik egiten dudana. Funda nordikoa. Oso lista. Zu jartzen diozu nordikoari funda bat, eta orduan ez dira inoiz banatzen. Erabiltzen duzu hori, eta gero behin, garbitu bat duzunean, kentzen duzu fundita, garbitzen duzu fundita, eta gero jartzen duzu fundita. Espazio hau Ikeak babesturik dago. Ikea deke, sartzen dira edozin lekutan, eroskira Zurea sartzen Ikeakoa dira. da, eta oso polita da. Nira bai, nik, de hecho, akats bat egin nuen, eta ez egin ni bezalako akatsa. Ez erosi gauzak Ikean. Ez erosi oheko gauzak Ikean. Ze Ikean daukaten tamainak oso berexiak dira. Gero, denetan sartzen direnak ez dute tamaina hori. Midnight Sun. Orduan, nik gero Primarken, bueno, eske egiten ari gara una publi dela hostia. Hasiko gara gaurko gaia. Eroste dituanean beste da batzuetan, funda nordikoak ez dira behar duten tamainakoak, eragiten zait, como funda pixkat barrutik, baina, bueno, igual zait neri. Hori bai, gaizki nik, badakizu zer, nik ez dut inoiz oia egiten, neri, eta hau, jendeak flipatu, gorrotuko nau, igual zait mandira baldin badago aterata, igual zait ez badago ongi jarrita, igual zait baldin badago erdi erorita, eske me la pela, ze gero gainera, gauean, sartuko nahi zuera eta kenduko dut, porque beroa daukat. Te voy a matar. Orduan, igual zait nola dagoen jarrita. Ba ez jarri. No, pues jartzen du. Ba ez jarri. Gero gauean gustatzen zait ja hotza dokadenan hartu berriz eta... Ba ez jarri. Nik txikitan esaten nion nire aitari, aita zergaitik egin behar dut oea, gauean berriro ere lo egin behar badut. Eta berak esaten zidan, eta zergaitik garbitzen duzu ipurdia berriro kaka egin behar baduzu. Galdera ona, Galdera ona. Eta arrezkeroztik ez dut ipurdia garbitzen. Ongi etorria gaurko saiora. Gaur hitz egingo dugu gai oso sakon baten inguruan. Ai, eman banion ez tulari. Queer kulturaren aitzindari, bai. Eta apurtzaile erreferente importante batzuk gara, eta horren ondorioz hitz egingo dugu queertasunaren inguruan. Nago, como? Infarto. Oye, que me da miedo, A ber, ez, neska normal zaude. Begira idazu, zure aurpegi politarekin. Orain erlaxetu aurpegia, normal zaude. Ez da izten? Ez. Igual beroagatik da, dilatatuta zaude. Ez que, operatu ninduten, eta uste dut, egin behar dudala orai zirugia bat, como... Edo igual nahi dozu aitzaki bat egiteko un lifting. Gaurko gaia. Bueno, gaur bakarrik gelditu garen ez, gure gonbidatuek. Bakarrik! Nola esaten da, landatutak utzi gaituzte. Toma, posa, kalabazak eman dizkigute. Ba, hitz egingo dugu gure haurtzaroari buruz. Wow. Ba, baten esan genuen, zer buruz egin dezakegu? Bueno, esan genuen, esan dugu gaur, edo atzo. Bai. Eta erabaki dugu gure haurtzaroi buruz hitz egitea, haurtzaroari buruz hitz egitea orokorrean kontzeptu bezala, haurtzaro queerrak landuko ditugu. Asko lantzen baitira edabidetan oroar, eta normalean musika hau da. Hala da galdaera, baino gaurkoan... Baina gaurkoan... Esaiak gartzia. Egingo dugu perspektiba queerretik, perspektiba de género. Jarriko dugu disclaimer bat, kontuz. Escucha homosexual. Hay perspectiva de género en este espacio. Puede contener trazas de género. Puede contener trazas de la Agenda 2030, del lobby gay, de todo perfecto. Queer haurtzaroak. Queer haurtzaroak. Nondik asko Jendea, oroar... Gaurtan guiatuko du kapitulua, zuek jakin ezazuen.
Zergatik botan hau zu 8etara. Daniel, zuk esan zenuen gaia, eta gaur gozatzen esan dizut, bale, baina zuk idatuko duzu gaia, ez? Bai, baina ez esan entzulego guztiari, gehiatu nahi, zuk esan gabe, uste zu jendia ongo dala bere etxian, bere kotxian, bere familiarekin zaten, zergatik gaur ez da bilkartzia gidatzen kapitulua. Zerra digatatzen? Ziur bai. Aldatu didate programa. Ziur bai. Aldatu didate dinamika. Zertan ari gara. Igor jaitzari pixkata izea, bale? Giadokat pixkatotza. Jendea, oroar, jaiotzen da. Nola jaio zinean, ni Zesarea. Ni ere, baina ni izan bakarra. Ba beira, 2000 urteko hamarkadan, zuk parte hartu ahal izango zenuke, zegoen txiste oso misogino eta homofobo batean, zela el geitxek azul. Zer? Ez dezu entzun hau? Ez? Hau, nazkagarria da eta ez dugu predikatzen, baina nahi dutera pop kultura podcast bat garelako, eta pop kultura islatzea da gure bete beharra. Eta pop kultura batzutan iluna eta itxusia da. Eta bazegoen txiste hau 2000 hamarkadan, 2000 hamarkadan zea los gays del txek azul, dela inoiz zure bizitzen ez dela egon kontaktuan bagina batekin. Hori da. Eta irabazi dago. Eta horregaitik gaude hemen. Oh, wow. Orduan ni jaio nintzen, Zesareatik, 3 kilo 600 mastodonte. Zu petit. Eta hortik azten da, aurtzaroa. Bueno, zer pixatu zenuen. 3 600. Ni ere! 3 600! Las gemes. Qué fuerte! Horixe bera. Wow. Eta hemendik aurrera azten da, aurtzaroa. Nik aipatu nahi dut gauza bat. Tratamendu mordo bat ematen zaio aurtzaro queerrari badauka como bere izen propioa, beste aurtzaroetatik aparte dagoena, eta hau guztiz zilegi eta guztiz normala da, bizi baitugu baldintza ezberdin batzuetan, baina dakart gaur, gauza bat dela ez dakit dela norarte izan den nire aurtzaroa queer. Ez dakit. Zen ni izan nintzen munduko azken pertsona kontuatzen ni ez nintzela heterosexuala. Vale, uste dut queer aurtzaroak ez duela bakarrik edo hainbeste zerikusirik izan behar sexualitatearekin. Queer aurtzaroak izan daitezke oso anitzak. Nire oso esaldi barregarri bat esan dut. Sentitzen dut. Osa, esan nahi dut, oso ezberdinak izan daitezke queer aurtzaro guztiak haien artean, evidentemente, eta arrazoiak ere oso ezberdinak izan daitezke. Orduan izan daitezke lodia zarela, edo ezberdina zarela, edo pixkat marikitagoa zarela, edo pixkat boieragoa zarela. Hemen jaiotzen da interseksionalidadearen. Claro, porque gero, badaude como hau da beti bezala, ez? Osa, izan zitezke como oso boiera, baino ez izan lesbiana, izan zitezke oso marikita ez izan gay, esan dut. Orduan, askotan epaitzen dena da como adierazpena, ez genero adierazpena. Total, eta gero sartuko gare pantano honetan, baino nik uste dut batzutan queertasunaren ondorioz sexualidadea bultzatzen dela aurrengan. Hori ni ez nintzen marikita, jendiak esan zidan arte, zare marikita, hainbeste aldiz esan nuen, pues igual naiz marikita, eta bihurtu nintzen marikita. Eta jorratu genuen, gure urtezarreko kapituluan sexualidadea ikasia dela. Bai, baina nik ez dakoetan argi, oza, bai eta ez. Hau da pantano bat. Oza, ulertzen dut hori, baina gero, beira, nik adibidez, nire izpetxa bat, nire ustez ez duena testosterona handirik garatzen. Nik adibidez, pues ez dakat, ile askorik gorputzan, no seke... Txikitxua zara. Txikitxua, ez nahiz oso testosteronika, no? Ez zara. Orduan, hau dator, rollo, nire nortasunagatik, nire entitateagatik, como que aldatzen da nire... Gorputza? Edo nire gorputza aldatzen delako aldatzen da nire identitatea. Me explico? Nire hipotesia... Hau da nik ezakian zerbait eta ustetuko itzadeken norbaitek azaltzea. Osa, ulertzen duzu ez? Nire nortasuna aldatzen dena, nire gustuak, nire izaera, nire tal aldatzen dena, nire gorputzak aldatzen du bere hormonak sortzeko bidea, edo berez nire gorputzak dauka hormonak sortzeko bide bat, eta horrek eramaten nau, como... jarrera bat izatera, izateko... Nik uste dut ez bata ez bestea. Uste dut lehenengoa ez dela egia, ze badaude mundu honetan fagotronas, diela 2 metro 15 gizon iletsuak, eta gero dira Galinda, la reina buena. Vale, baina ez da bakarik. No, bakarik esan ia izan da adibide bat. No, baina en plan, esan idat gorputzaren konfigurazioa. Ez naiz antropologoa, ez naiz biologoa, ez naiz ezerlogoa. Baina bai uste dut zuk badituzul... Osa, uste dut badagoela kanon bat, eta daude gauza maskulinoak eta gauza femeninoak. Gauza maskulinoak zen ditezke futbolian jolastera, edo altua eta fuertia eta iletsua izatea. Orduan uste dut kanpotik munduak irakurtzen zaituela, eta sartzen zaituela kaxa batean, maskulina edo femenina. Eta irakurketa hau badatorde gustatzen zaio panpinekin jolastea, edo txikitsua eta leuna da. Orduan uste dut zure gorputzaren konfigurazioak baldintzatzen duela zure adierazpena, eta zure adierazpenak baldintzatzen duela zure irakurmena.
Me explica. Eta hormonek hor zergatik? Hormonak zu dituzu por azar. Eta nik zergatik ez dut testosterona inbeste garatzen. Porque toka. Nik bere ez dut asko garatzen oso lehuntxua naiz, ere bai. Eta ditut azizkalak oso finak ere bai. Eta hau da testosterona baxuaren sintoma bat. Ai ama! Ja, que fuerte. Ai ama! Orduan, uste dut honek dakarrela irakurketa bat, eta uste dut irakurketak dakarrela sexualidadea. Baina sartu gare, hasi gare pelikula amaieratik Tarantino bezala. Hitz egin behar geruen haurtzaroaren inguruan. Vale, bai. Nire haurtzaroaren irakurketa esango dut, baino esan baino lehena aipatu behar dut gauza oso importante bat. Nire haurtzaroaren pertzentai oso handia, 60tik gora, daukat guztiz suprimitut. Nik ere. Guztiz suprimituta. Eta nik zutu dela traumaren erantzuna. Hau da LGBT pertsonek edo beste modu batean minorizauta gauden pertsonek partekatzen dugun esperientzia bat dela amnesia. Total. Igor, gure heterosexual de referencia. Zuk gogoratzen duzu zer egiten zenuen atxalde normal batean, aste arte batean eskola ondoren 11 urte zenitu zenean? Igorrek dio gutxi gora bera baietz. Igor, beste galdera bat. Ez dakit ze kuadrilla duken. Duzu, joaten zine... Ez ateskatu nago. Zuko goratzen duzu, nola esaten da, kanpaldietara joaten zinenean, nik ez. Osa, nik daukat. Hor daukatu supresioaren fokoa. Hainbesteko trauma, ni badakit isaban egon naizela, ni badakit, nola ditzen da, irla hau egiten dugula, como... Isla? Paddle surf, eta no seke, talakoak. Ez nahiz horitzen nahitzen den. Baina ni bakit leku horietan egon naizela, nik nik argazkiak ikusi ditut, nik ez dut gogoan ezer. Ea. Ezer, te lo juro por mi vida. Supresión de memoria, hau da traumaren te lo aurreko juro erantzun por mi vida, bat. ez dela como exagerazio bat, ez deus, Bai. Ez dut gogoan. Eta ez da, jende heteronormatiboa badabil entzuten, ez da trauma en plan kanpaldietan joten ninduten makilekin egunero, eta horregatik ez dut gogoratu nahi. Izan daiteke. Baina, oroimenen supresioa, normalean da trauma erantzun bat sortzen dena, ingurumene oso hostil batean zaudenean sartuta. Badakizu zera daukan oso gogoan, baina rollo bizi dezaket nire buruan. Zer? Ni egon, nire gurasoen egon gelan, leiotik begira, Isabara joan behar ginen urrengo egunean, elurra hasi zuen, eta nien plan, mesedez, elur gehiegi egitea, eta ezin gare joan Isabara. Mesedez. Nik... Osea, anhelaba momentu hori. Ez dut izan nahi, Ana Obregón, baina zergaitik apuntau zinen. Nola esan dezaket ez? Nola esaten nio nire gurasoi ez dut kanpaldietara joan nahi? Bale, ulertzat. Kontuare ez zen ez duela joan nahi, ez nuen joan nahi, baina zen como... Ez nuen planteatzen ez joatea. Da, como kanpaldia dago, joan barara kanpaldira. Ja. Badakitu gertatzen den, nire haurtzarotik gogoratzen ditudan gauza gehienak, dira... modu bat aurkitu nuela, eta uste dela desberdintasun fundamental bat gure bion artean, dela nizan naizela beti la angila eta la rastrera. Eta nik hainbat defentsa mekanismoren bidez lortu nuen toki bat normatibitatean. Zer nintzen pringau bat, eta nintzen oso arrarua, eta oso torpia, eta oso despistauta, eta hitz egiten nuen oso beresi, baino nintzen oso graziosua, eta egiten nintuen etxeko lanak ardiongi, orduan gutxinaka sartu nintzen. Eta gogoratzen ditudan defentsa mekanismo gehienak daude oinarrituta gizontasunean. Ni handia egin nintzen, ni baino txikiagoen zien jendearen gain violentzia ejerziruten. Ni pixka bat buli izan nintzen, oportunismoaren gaitik, Aipatu dut behin baino gehiagotan, batxiergoan izan nuela elkarrizketa bat klaseko beste marikoiarekin, non esan nion, oie, barka hau, eta berak esan zidan, no, egin zenuen ni baino listua zinelako, nik ingo izan nuen gauza berdina. Orduan, oie, hor moralidadian ja sartu bakoitzak zeuen etxean. Baina ezan nahi dudana da, queer haurtzaroek daukaten ezaugarri komuna, direla haurtzaro batzuk garatzen direna ingurumen hostil batean. Zu queer haurtzaro bat badaukazu, eta zu bisexuala edo pansexuala edo transgeneroa bazara, zure guraso zoragarriekin bizitzen Suedian txabola baten zuek bakarrik homeschooling, seguramente ez dezu esperientzia berdina izango, badakizu ingurumenetik dator. Eta gero haurtzaro guztiak ez dira igualak. Noski, badaude haurtzaro hostilak heteronormaren barne, eta badaude queer haurtzaroak, pues, oie, modu oso asertiboan edo lan dutela gaia, eta gero zer gehiago, eta eskolan lan egin dutela gaia, eta orduan haurtzaroa erresagoa izan du. Perfecto, esakit guztiok izan dugu, mundu guztiak izan du haurtzaroan, traumaren bat, whatever ez, baino. Baino egona saioak ematen... Baino, egia da ere, eta orokorrean, queer haurtzaro
asko, gehienak, ez direla horrela izan, ez dira traumatikoak. Eta oraindik ere asimetrian daude. Ze egon naiz hainbat saio ematen ikastetxeetan eta beti betetzen dit bihotza. Ez nire saioaren inguruan, baizik eta generalean norbaitek esaten duenean zerbait, pues homofoboa edo bifoboa edo dena delakoa, eta klasearen orokorreko erantzuna da, oie, hori gaizki dago. Zuk esan dezuna. Ostia, ez beti, ez beti. Zer niri kontatu diate askatasuna institutuko, eta adibide bat jartzearen, zen igurratakoan ez, eta bertan ikasi nuen, eta bertan lan egin nuen. Orduan, askatasuna institutuko ikasle kontatzen dizkiate errealitate batzuk, que ostia, Baino ez dezu uste... Ostia, ez goa zain aurrera uste dugun bezala, Jo, nik ikusi dut baiet. Gainera Euskal Herrian uste dugu oso modernak oso tal garela, ostia oraindik ere, no, eta hor sartzen da intersexualidadea mordo bat. Bai, zezu izan zaiteke oso tolerantea homosexualidadearena, baina de repente iraindu pertsona bat transizateagatik, edo lodia izateagatik, edo etorkina izateagatik, bai. Woke. Oraindik ere hor badugu lana. Beti eta erresesio prozesu batean gaude eta atera du abesti berri bat Amaia Montero. Eta adibide bat izan da benetan, igual zait askatasuna edo beste institutu bat, osea, me la pela, eskeran guztietan badago realitate bat. Egia da ere, eta sentitzen dut, nabari dela ze institutuetan egiten den como lanketa handi bat, eta ze institutuetan ez den egiten hainbesteko lanketa. Gubiok egon gara institutu batean lanean, rollo drageatuta, Kalbina eta Divina. Egia da. Itzaldiak ematen, eta bazegoen berdintasun batzorde bat. Bai. Eta hori oso fuertea da. Ingo dugu shoutout. Bueno, esan dezakegu bai. Gazteitzeko Koldo Michelena. Mucho handi bat hemendik egon gara birritan zoragarria izan da. Eta badute berdintasun batzorde bat dela zoragarria, eta niri baten dira, como kristen envidia. En plan, ez imaginatu, institutuan geundela hori edukitzea. Que gero ez dut esan nahi dena perfektoa denik, eta institutuan dena perfekto doanik, eta... No, guk ikusten dugu atal polita bakarrik. No, baina, eta jek ere esaten digute, que dena ez da como maravilloso. Baina, ostia, badute berdintasun batzorde bat. Eta saiakera bat. Berdintasun batzorde bat, osea... Dakate egitura bat, jarraipen bat, dakate plan bat. Badakitzu, violentziaren aurrean, dakate plan bat. Gero, plan horren eraginkortasuna bai edo ez, ikusiko dugu ja, eta klase bakoitza dola una aldekoitzak esako da dan modukua. Baina nik bai uste dut geure noiz arte zare aur bat. DBH? Bueno, DBH lehenengo mailan ere oraindik ere 13 urte. Hori, 13 urtera arte, es decir, 2012, 13 arte, bolada horretan, ostra, eske oso hostila zen entornoa. Bai. Oso. Eta bazegoen, como... Egiten dutanian saioak ikastoletan, azten naiz aipatuz, ikastola benetan mikrokosmos bat da. Osea, da zure mundua. Zu aur bat zarenean, zoiaz, nabilezten ikastolas, nio nintzen ikastolara, baino eskola edo ikastetxea. Zu zoaz, eskolara, eta handa ezagutzen desun jende guztia, zure laneko baldintza guztiak, zure BTBR guztia, osea, zure mundua lau pareta horren artean dau. Orduan, zure bizitza bilakatzen da. Eta benetan konturatzea hortik kanpo dauela mundu oso bat, da bizitza aldatzen dizun zerbait, eta gero, segartzen da, pues, etzen duzula pixka trampolin efektua, eta ateratzen zare kanporako mundura, ez hello! Eta gero, ja, beste trauma datozen dira bezaroan. Eske hor gertatzen dena da, eta hor sartzen da jokoan, nire ustez, gure belaunaldian oso garrantzitsu izan den zerbait, No, ni noa beste bide batetik, esan mesedez. Interneta. Bale, ikusten bai, bide parejoak. Internetan sartu nintzenean nire bizitza guzti zaldatu zen, betirako, onera. Badago mundu bat orkapuan. Osea, zalantzarik gabe, nire internetak salatu zen duen bizitza. Eta argita garbi esaten dut. Nik interneten ezagutu nituen nire benetako lagunak, ni bezalako lagunak, eta como jente guai. Eskolan, institutuan ere ezagutu dut jende guai, eta baut erlazioaren bate, baino... Guau, interneta. Baina badago asimetria bat oraindikan. Badakitzu, ze jendeak esaten ditu tontakeriak, jendeak esaten ditu, a ver, evidentemente tontakeria como supremo izango ditzak, bueno, ya se pueden casar, badakitzu. Orduan, jendeak benetan uste dau, lortu dela ekidistantzia bat, baina ez da lortu. Eta hukatzen da berdina emakumeekin edo minorizatu dagoen pertsona ororekin. Zuk izan zenuen aukera bat, beste ingurumen batean sartzeko interneten bidez. Hau superona da. Eta izugarri posten naiz zugatik. Izan zen B-plan. Bai. A-plan bat ez dago. Ez dago. Ez dago A-plan bat, porque dago minorizazioa horren inguruan datza. Zugatak izan noiz nuen nik nire lehenengo sakeleko telefonoa? Noiz. Esan adin bat. 15. 16. Vale. Oso berandu zen. Bai. Mundu basuak zeukan. Orduan, nik sozligade hori ez nuen izan egin beste. 13 urterekin neukan baino telefono bat zela en plan... Bai, tapakua edo dena delakoa. Ni eso, oza, deitu eta moztu eta SMS-eren bat. Nik ezin nuen jendia deitu. Ni noien parkeara, porque garatzen nien parkian ez bazaz joteitu timbrea ez bazaz suartzen, etxera berriz. Rudimentaria medieval. Baina guk egiten honen etxeko telefonontik deitu. Ez dakit. Ni nintzen, belaunaldiarekiko ni atzera
atzeratu da negoen. Osea, ez dago goratzen nintxe bat, baina badaukat oroimen hori. Orduan, badaude moduak adaptatzeko, baina jazabitz adaptazio lan batean. Badakitzu den adaptatzeko beste erremintxa oso bat asko posten naizela dagoenean, baina ez badago, ezin dozu kulpatu ere ez, irakasleak. Irakasle on batek aldatu lehik zure bizitza. Bai. Zure bizitza zua. Eitxen, nik egin hori parentesi bat, gabitzen gure irakasleen inguruan. Batzu guztunean, haurtzararena eta como B plana eta... nik adibidez, beti izan ditut lagunak. Beti izan dira emakumeak, entan neskak. Marili Andres. Eta aurrak ginen, eskiztiren ez Marili Andres, neskak, no? Hori da. Baino, egia da ere, eta nik biziki gogoratzen dut, niri behin esatziaten ezin nintzela urtebetetze batera joan, zebakarrik neskak joan zitezken. Claro. Eta nire daukat hori como traumatur nire buruan. Claro. Zure lehenengo agresio transfoba. Eta da como... wow, eske hemen ere ez baina sartzen, ja non sartzen naiz. Claro, eta hemen dago mozteko linea bat, eta erabili leike, eta inork ez dio esango pertsona horri gaizki dagoela. Eta nik gelditzen naiz kanpoan. Baina ez da izuritzen kezkagarriagoa, esan zela, galdetuko dion nire amari, etorri zaitezken. Que amak erabakitzen du nor joaten den eta nor ez. Eta amak zan zuen izatz? Oh my god, nahiz zoritzen azkenan joan nintzen edo nintzen joan. Bale. Nahiz zoritzen. Supresioan. Baina momentu hori gogoratzen dut pila bat. Nire herrian, Soriako herrian, non jendia da decimononika biba. Itxoin horretzen naizela. Herriko jaietan jolasten dira herriko jolasetan, eta herriko jolasak daude generoaren gatik sailkatua. Tu eske hori da emakumeek jolasten dute bolotan, gizonek jolasten dute harriak botatzera jendia, ez dakit ze jolasten duten. Emakume bat bai naiz, broma da. Baina emakumeak jolasten dute bolotan. Eta betidanik duela 40 milioi urte emakumea jolastu dute bolotan. Bolotan jolastu duen mutil bakarra, zen Irotzaroko laguna, zela alkatesaren biloba, eta zen Marikita Boots. Boots the House Down. Eta honek sortu zuen revueloa, baina badauko bere tinta revoluzionarioa. Es que bada superrevoluzionario. Superrevoluzionario da. ¿Por qué no la mujer emakume bat gizonen espazioan sartzea, edo gizon bat, normala Marikita bat, eta esan bar dugu, baloratzearen, Marikita bat tek zerbait aldatzea. Bai. Bada, eta da pixka bat normatibo, en plan, zare marikita, que gustoko dituzun nesken gauzak. Pues igual bai. No, baina edo igual da marikita ite gana al fútbol. Baina planteatu duzue inoize traumatikoa den gauzak generoarekin banatzea. Erritan nesken eta gizon... Como que arbitrario? Super arbitrario. No, en plan, ez dauka zer ikusirik generoarekin, orduan. Baina ja ez bakar, eske da traumatikoa mundu guztiarentzat. Bai, noski. Bueno, zemat pertsonentzat. Eta jendeak ez du planteatzen. Izain genuen genero euforiaren inguruan. Dutxak? Yes. Gorputz hezkuntzan egiten diren banaketak jolasteko? Nahi dezu izain queer haurtzaroaren inguruan? Queer haurtzaroaren inguruan hitz egiteko, eta hemendik argi eta garbi esango dugu, gorputz hezkuntza aldatu behar da guztiz. Baina hasieratik bukaerara. Zarete nazkagarriak sortzen dituzuen traumak izan dira terribleak, eta oraindik ere mantentzen duzue. Eta gero gertatzen da, puta mierda hau gertatu zena, revuelo esan nahi dut, udalekuekin. Bai. Eta araban gertatu zen, revuelo hori, porque no sé qué. Bete a la mierda. Badakizu zer den benetako trauma? Badakizu den benetako trauma? Dutxak. Gorputz hezkuntzako dutxak. Gorputzarekiko dugun erlazioa. Generorekin dugun erlazioa. Eta nola baratzen gintuzten jolasteko. Eta ni nola gitu barentzen bakarrik, nola fingitu behar nuen gaixorik egotea edo zerbait izatea, ez joateko, porque da traumatikoa. Bai, eta jendea hautxe egiten. Eta gero, no, porque es que bilosek, porque no sé qué. Bete a la mierda. Horixe bera, nahi dut egin queer haurtzaroen inguruan, edo are gehiago. Nahi dut egin haurtzaro normatiboen inguruan. Ni eta beste klaseko marikita ginen bakarrak ez zutena parte hartzen gorputz hezkuntzako dutxetan jendeak egiten zituenean paja grupalak. Eskerrik asko tortzea gaitik. Nik hori zut bizi, baina. Nik bai, eta da gizontasun normatiboaren alderdi bastante popular bat hitz egin dudan inguruan. Baina, bazkoitzak esploratzen du sexualidadea alduen bezala, eta ez dut inor kondenatuko. Son gays? Todos. Vivo en un mundo rosa, divino. Orduan, asuntua da sartu gaitezkela beste pantano batean dela nola munduko gauzarik maskulinoena dela marikoia izatea. Total. Baina beste egun bat daukagu batatarako. Zema demora goiasen emaite Igor? Igor bizikien zuten gaurko podcasta, ez da interesadísima. Ez que eserretzen naiz. Hain itzegin irakasleen inguruan. Izan zenuen irakasle kutxunen bat? Baten bat bai. Bai, ez da. Gogoratzen dut Edur frantsesekoa. Leyenda. Mila
filosofiakoa. Beira. Mila oso guai. Eske alde batetik liburu bat idatzi zuen duela urte batzuk. Beira. Alde batetik ezin diegu jarri irakaslei ardura hau, ez da ardura bat. Zu izan zeiken neutroa irakasle bezala, egin zure lana joan etxera, horrarte heltzen dira zure bete beharrak. Oin bai. Batzutan, aipatu den bezala, umien mundu osua ikastola da, eta haien mundu osuaren parte oso handia zara irakasle bezala, eta irakasle batek aldatu leike zure izitza. Bai. Izan daikeke espazio seguro bakarra mundu oso itxusi batean. Eta ere gehiago esango dut. Esan. Ni irakaslea izan da, Bai. ze banaiz irakaslea, Bai. lan egin dut irakaslea bezala, hori ez dut egiten, baina banaiz irakaslea, Bai. ez da inzaia. Ez da batere zaila. Izan bizare pixkat normala. Ez da batere zaila. Ez da batere zaila. Ez da batere zaila klasean ze adibide jartzen dituzun. Klasean ze gai jorratzen dituzun. Ez da batere zaila. Eskatzen baduzu... Ez da batere zaila, tio. Eskatzen baduzu gai libredun idazlan bat. Eta ikusten baduzu aur baten idazlanak islatzen duela pues, tristura bat edo azarre bat edo tal, hitz egin zaike berakin. Eta gu egon gara klase baten aurrean. Bai. Dena ikusten da. Dena irakurtzen da. Fuertea da. Osa, ikusten da, palpablea da. Bai. Ze gertatzen den. Hostia, no me jodas. Bai. Es que ni flipatzen du jendearekin. No, es que no sé qué. Oye, por favor. No, baina jendea biltzen da zinika eta podrida porque dituzte irureunda berrogeta mara. Eta ez dut esan bakarik beren errua denik edo tal. Baina, tío, no me jodas, si direla gauzak ikusten. No me jodas. Ba, ese, genuinamente eta nire arazoa dauztu duela jendeak ez duela ikusten edo ez duela ikusi nahi. Eta hau da pixka bat duela bi kapitulo esan nuena con la casa de los gemelos. Osa, orai ikusten duzu homofobia, eta duzu ikusten homofobia zuen gabonetako afarian. Ba, hemen gauza bera. Ez que igual jendak ez du ikusten homofobia komentario batean. Ja. Ni uste jendea bigarkatzen dela zinika eta ustela, zeren eta adibidez irakaskuntza lanetan hartu behar duzu kontuan involukrazio hauen portzentai handi bat dela zure juizio pertsonala, eta aurkituko dituzu oztopoak, bai batzutan ikastetxe berberan, bai batzutan ikasle baten familian. Badakitu zuk ezin dozu bideratu pertsona baten kuirtasuna, eta gero etortzia haien gurasuak homofobak diela. Badakitu esperientzia honei gertatzen dira, eta horregatik jendia bukatzen da pixka bat desbinkulatzen, esan duen bezala ez da zure ardura, eta gure ardura gizarte bezala, bideratzea mundu bat, non entornuak, normalak eta seguruak diren. Oin bai, bideratzen dagun arte. Eiten badezute pixka bat indarra en la dirección correcta. Eta berez, printzipioz, berez, institutu, eta, bueno, institutuak bakarri ez dakit eskolak, baina institutuek badute, orientatzaile bat, eta badute... Izan beharko lukete, eta badute, printzipioz, protokolo bat. Izan beharko lukete. Orduan, ni ez dakit ze punturaino irakasle batek aktibatu ezaken protokolo bat, imaginatzen dut hor, gurasoekin hitz egin bar dela, eta bueno, gauz asko egin bar direla, ez dela inerresa, baino, bai egin daitekela, nere ustez, lanketa bat, olako, egoera bat ikusten denean. Bai. Eta tutoretzan ez genuen deus egiten. Deus. No me jodas, zertarako zeuden klase puta horiek. Ez dakit gaur egun horrendik ere tutoretza dago, baina eskidatzen denbora galtzeko. Hostia, erabili denbora hori zerbaiterako, no sé. Que igual, berriz ere exigiten ari gara irakaslei gauza asko, eta daude puteatutak, eta da prekaritatea, eta no sé Bueno, noiz behinka egiten ziren gauzak, Si, baina zer. Guk izan ni goratzen, barkatu. No, guk izan genuen eraso baten... Ese, claro, ikusten gauza hori guztiak ahaztu egiten zaizkit, baina guk izan genuen eraso presunto baten aurrerako resoluzioa tutoretza klaseetan, eta ziren orduak rollo prozeso judizial bat bezala. Rollo non zeuden zu hau gertatu zenean, zer zenbiltzen egiten, eta atzera begira, izan zen pixka bat turbioa, ezin diezu eskatu umeei zegin dituen igual, 11 urte. Ezin diezu eskatu horrelako ardurarik, eta horrelako como prozesurik, baino bai irakasleak egin zuela bere intentzio oso honarekin. Irakasleak itxuen 200 urte ere, bai. Clara Ricosan Vicente entzuten ari bazara beste mundutik, musu bat hemendik, kariño asko nion. Baino bai. Ni bat gogoan daukat egiten zutela, eta nire hori izan zidan, como tontakeria hutsa, zela en plan, denak eseri no seke, bueno, zer moduz aste hontan, zer moduz klase hontan. A ti te voy a contar. Tal cual, a ti te voy a contar delante de toda esta gente, ze gertatu ben aste hontan. Pero ze mierda da hori. Ez dauko bizio praktikorik. Pero ze mierda da hori. Ez dauko bizio praktikorik. Eta aprobetxatuko dut momentu gauza bat esateko. Esan gauza bat. Ni izan ditut irakasle oso honak, izan ditut ere irakasle oso txarrak. Ba, daude. Eta izan dut irakasle bat, izan zela, pero literalmente bully bat nirekin, eta argi eta garbi esango dut, eta pertsona hau gaur egun dabil, aurrentzako abestiak egiten. A toma por culo. Me quedo tiesona, eta ez dut izan guztura izena bizenak. Alimentu artifizialarekin egiten ditu? Ez, dut uste, baina ez dut izan guztura izena bizenak, porque no. Baina zu badakizun horzaren, eta igual te llega incluso, porque ez zara, esto, zu izan ziren bully bat nirekin. Eta orai, aurrentzako abestiak, venga, guazen abestera denak, te vas a la mierda.
pero literal. Pero literal. Pero literal. Osa, niri hori amorrua ematen dit. Bada, gertatzen da. Ez duzu uste bebai jendeak daukala aldatzeko eskubide. Ba, aldatzen baduzu ere kontaktatu... Porque eskin erekin izan zen hijoputa bat. Beira. Pero hijoputa bat. Bai, eta oso homofoboa, terriblea. Bageneukan guk ere bai irakasle perlaren bat. Terriblea. Osea, que... Ikusten, hau da haurtzaroaren pixka bat gurutzea. Dela gurasoei, batez ere guraso primerizuei, esaten zaie gauza hau de, no, zuk ekarri bizu ume bat mundura eta ezin dozu ume hori babestu betirako. No, gurasuek bakarrik ez, baina sortu beharko genuke mundu bat... No, eta nire ama nire kasuan egon da, vamos. Bai, eta badaude. Eskerrak nire ama zegoela hor. Baina esan nahi dut, babesten dela, bultzatzen da umien babesa mordo bat, como literalmente arma arrojadiza. Adibidez zateko, no, ezin da egon titiburu bat telebista, porque umeak betirako traumatizatu egingo dira. Baina gero ez die bultzatzen kausa errealak, ez da bultzatzen eskuntza kontekstuetan horrelako protokolo bat izatea, edo ez da bultzatzen ume batek bide bat izatea bulinatik irtetzeko. Osea, historikoki ikusi izan ditugu bullying kasuak, eta beti da gauzen plan, aizepena. Ein zerbait, tal cual. Zerbait, zein da, pertsona aldatu bida ikastolaz, edo eskolaz, edo biziraun behar du alduen bezala, edo ez du bizirauten batzutan. No, es que ni gogoratzen dut. Orduan, instituzionalki zerbait egin behar da, mundu azadu, ai, los niños, ai, las travestis le dan la cabeza a los niños, babestu miak. Es que babestu miak. Nik ez ditut, ez dut egin behar, ez zer. Es que niko gogoan daukat irakasle honi joatea eta esatea, tio, hau egin diate, edo hau esan diate, no seke, eta gero esatea, no, hitz egin dute bakin, eta esan diate, ez zela hola izan, Y yo. Vale, guai. Todo perfecto. Bai. Ba, eskerrik asko. Bai. Hostia, Bai. Es que sentitzen dut baino gizon zizetero bat irakasle bezala ez dut nahi. Nik aurrak izago banitu, ez dut gizon zizetero bat nahi irakasle bezala, lo he dicho. Los hay majos. Bere Igor. Ikusi barko nuke nik. Ematen badio Igorrek zure semiai praktikak. Nik ikusi barko nuke hori, nire begiekin. Vale. Eta uste dut, eske, tio, genuinamente esaten dut, Baina hori bai sonatzen dago pixka bat Bertin Osborne. Ez dut nahi marikita bat ikasten nire I'm so sorry, baina eske nire esperientzia gizon zizeteroekin izan dena. Hori egia da. Orduan, jo me rijo por lo que ikusi duanagatik. Bai. Nik hori ikusi dut, eta nik hori bizi izan dut. Bai. Eta gora izanean emakumeekin izan da como... Eta hor jartzen da zaintzaren tema guztia, eta no eskerrak, hor egon dela Maria, hor egon dela Nerea, hor egon direla irakasle zoragarriak. Eskerrak, porque, wow. Eta nora eramango dugu gure alaba? Ba, albaitariaren ganaz, egu bakarrik txakurrak izango ditugu. Así que... Zema demora goia, egin zorionez, badugu ja aurrak zierre izango bat. izango. Hogeita emesortzi minutu nahi, duzu egin trivial extremo. Bai, nago esket alteratuta, Ez que alteratzeko modukoa. Oie, ezin da izan beti el pito en el culo podcast hau. No, eta horregatik ongi dago, baina di urduritzen naiz, porque gaiak, evidentemente ukitzen hau. Ondo giatu dut elkarrizketa. Bai. Utzi mesedez, iruzkinetan, ondo giatu dudan gaurko konversazioa. Orain, trivial extremora jolaztu dugu. Norasiko da. Hau da trivial normalaren berdina, baina ekarri ditut oso ezagun... Ike no, extremo, txabal. Ekarri ditut mundu osoak ezagutzen dituen Lawrence Wasabi kakaueteak, dauko dala patrocinio publizitarioz nire txean Amar Poltsa, eta dakate zapore hain zoragarri bat. Akats bakoitzeko jango ditugu bana. Orduan, kontatuko ditugu... No, esango ditut zera egingo dugu. Egingo ditut nik galderak, zeu konto bakatsak. Gero alderantziz. Nik baditut 3 akats eta zeuk lau, hartuko digu eskuan 3 eta 4 eta egingo du. Bat biru roast. Ez da izan bihar progresiboa. Orduan. Nortzuk dira erabiliak dira neik. Eta ziko zara zeu. Eta nik jarriko dut musika, baina gaur ezin da izan funny music. Gaur jarriko dut sad music. Zeba? Porque da extreme. Izan bida extreme music. No, jarriko dut ikua. Guazemak. Artu kartatxo bat, ene maite. Vale. Eta zuek ere jolastu zuen etxean. Prestaude? Bai. Zein da Euskal Herriko udalerri gorena? A. Aurizberri. B. Ezkurra. D. Abaurregaina. Abaurregaina. Bai. Hombre, banekien. Zein urtetan desagertu ziren Mikeleteak? 1925an, 37an, 76an. 76an, Gerra Zibilakin. Ez, 37an. Bat! Zer izen du Ipar Euskal Herriko ikastolak biltzen dituen elkarteak? Iparaldeko ikastolen elkartea Seaska edo Xirrista. Seaska. Bai.
Nola deitu oi zaie donostiarrei? Bretxazain, kaskarin edo kontxatar? Ñoñostiar. Kontxatar. Ez, kaskarin. Biakatz! Nori izan zen Euskadiko Orkesta Sinfonikoko lehen zuzendaria? Juan José Mena, Miguel Ángel Martínez edo Enrique Jorda Gallastegi? Hija, un patxi, un txamin, un algo. Enrique. Bai. Enrique! Errebotean, zenbat pilotari ditu talde bakoitzak? 3, 5 edo 6? Nola errebotean? Errebotea da, como eusko pilotak. Esan berriro galdera. Errebotean, zenbat pilotari ditu talde bakoitzak? 3, 5 edo 6? 3. Ez, 5. Ni una A. 3 akats. 3 akats. 3 akats, 3 eta 3, erdibana. Orain guazen zure rondarekin. Pasaizkidazu kartak. No. Galdu dut musika berkatu. Prest? Bai. Zein ibai igarotzen da Babcock Wilcox enpresaren ondotik? Nerbioi, Artibai edo Galindo? Galindo. Babcock Wilcoxetik pasatzen da Galindo. Bai, esan dut Gilindagatik. Galinda. Zein urtetan hil zen Juan Ajuriagerra, EAJPNV alderdiko buruzagia. 1978an, 1985an edo 1988an. 78. Oh, bai, zuzena da. Toma! Beira. Zein urtetan egin zen lehenengo ibilaldia. 1978an, 1980an edo 1983an. 78. Bai! Toma! Esan dut. Berdina die! Esan dut, iai guarade. Ala, que fuerte. Zein da euskararen hizkuntza arauak zehazten dituen erakundea? Euskal Herriko Unibertsitatea, Eusko Ikaskuntza edo Euskaltzaindia? Euskaltzaindia. Bai, hija, bai. Toma! Me cago en Dios. Zein pintore izan da Euskal Herrian informalismoaren aitzindari? Jose Luis Zumeta, Amable Arias edo Rafael Ruiz Balerdi? Ojalá amable. Amable da zure entzuna? Bai. Ez da. Oh. Da Rafael Ruiz Balerdi. Basaborren bestela. Zenbat aldiz irabazi du Real Sociedad Futbol taldeak Espainiako kopa? Behin, 6tan edo 11tan? Behin. Bai! Toma! Bakarra gaizki! Hala! Kalera joan naiz. Bakarra gaizki, ze ona naizen. Zuni baino azkarragoa zara, zehaztu genuen aboteko. No, eske bakarri barekin euskaltzen dira, besteak izan dira... Hartu bat. Aboleo. Hartu bat eta pasa. Honekin bagoaz, wasabi pinut honekin, mila esker gure traumak entzutea gautik. Erosi Lorenz, ordaintzen didate. Partekatu zeuen traumak gurekin eta gora queer haurtzaroa. Bat, bita hiru. Ezin da eskupiru. Agur.